2013an Nafarroako zirkuituko zita nagusia izango da. Kamioien Europako txapelketako proba. Egutegiko bigarren egun seinalatua. Javier Marizkurrenak mimo handiz prestatu du Los Arcoseko proba. Etxean da, eta lehenengo aldiz gainera. Javier eta beren lantalde osoa gogobiziz prestatzen ari dira egun horietan lan txukuna egiteko. Bueno, las sensaciones son buenas. Sentsazioak onak dira, baina zalantzak ere baditugu. Hainbeste urte txapelketako proba etxera ekarri nahian eta azkenean hemen da. Ilusioz bai, baina urduri. Con ilusión. A la vez con nervios, pero con ilusión. Marizkurrenak aurten lau probatan bakarrik hartuko du parte. Denboraldi osoa egiteko aina xoxestu bildu eta motivazio puntua falta omen da nunbait. Nos ha pillado a nosotros un poco en el fin de nuestra carrera. Gure kirol bizitzaren azkenetan harrapatu gaitu. Esan eta esan ibili gara honelako proba ikusgarria bertan izan genezakeela. Azkenean ekarri dute eta orain ezin dugu huts egin. No podemos faltar. Aukeratutako laurak, Le Mans, Nogaro, Jarama eta Los Arcos. Azken hau, dudarik gabe kutxunena, etxekoa. Un poco lo que hicimos ya el año pasado, que nos pasó lo mismo. Iaz bezala gabiltza, babeslerik ez dugu eta gutxiago ibili gara. Iaz ere lau lasterketatan izan ginen eta ordurarteko kutxunean Nogaron podioa atera genuen. En nuestra casa conseguimos estar en el podio. Nosotros somos impulsores. Oldarkorra gara eta lasterketa motzak horrelako xeak dira, onerako eta txarrerako, baina dena ematerakoaz. Marizkurrenaren kontra. Kamioiak ez du puntako prestakuntza. Kamioigileen taldeek ibilgailuetan berrikuntza eta hobekuntza guztiak jartzen dituzte pista gainean lehiakor izateko. Eta jakina, talde pribatuek ezin dute maila horretako materiala erabili. Bueno, los camiones, aunque parece que son todos igual. Itxurari erreparatuta kamioi guztiek berdinak dirudite, baina ez da hala. Hau etxean egindakoa da, bertan. Gure motorrak beste guztiak bezalakoa ematen du, baina beste baino indar gutxiago du. Como esto todo es centralita, pues vamos con menos potencia que los oficiales. Entonces, nosotros lo que tenemos que intentar. Gure helburua beti puntuak biltzea izan da, eta hori lehenengo 10 artean egotea da. Ezin dugu besterik egin, 8.-etik 12.-era bitarte. Del octavo al 12. Marizkurrenaren alde. Etxean jokatzeak behintzat, abantailaren bat edo beste badakar. Pistaren bazterrak eta trampak besteek baino hobeto ezagutzen ditu. Pista zaila da, azeleratzean eta balastatzerakoan ezin duzu kamioia zuzen eraman. Peraltean, pianoetan, pistako kanpoaldean zein balastatzeko orduan beti oker zabiltza eta bolante lan handia duzu bidean zuzen ibiltzeko. Este tipo de carreras es. Lasterketa berezia da, larun batean bat, igandean bestea, eta puntuak berdin biltzen dira bietan. Ia besteen esperientzia ez aprobetxatuz larun batekoan aurrean sartzen garen eta igandean aldena egin eta kitxo. Lantalde sendoa da, urteetan ia musutruk afizio utxez lehiatzera atera izan dena. Serio lasterketa garaian eta lasaiago atxedenetan. Los Arcoseko saioan txukun ibiltzeko gogoak amorratzen daude. Bizpairu segundo motelago ibiltzen gara gehienetan. Erdia gidariaren errua da, beste erdia indar falta. Zirkuitua ezagutzeagatik segundo bat edo segundo eta erdi hobeto bagoaz, behar bada, aurrean egongo gara. Puede ser que estemos ahí arriba. Zia, ekainaren lehenengo asteburuan argituko da. Nafarroako zirkuitoa,